Kaixo lagunok, zenbat denbora ikusi gabe, urtebete erraz esaten da. Banuen gogoa zuen gana etortzeko, hainbeste krisi, hainbeste langabezia, hainbeste albiste txar. Hoiek ezin izango ditut neuk bakarrik konpondu, baina jakizue, aurten ilusio bereziz banatuko ditudala opariak eta kemena zuen etxeetan. Dagoeneko hartuko zenuten airean alako usain berezi bat, oporrak direla, edo gaztainak direla, edo zenidekin elkartzea, tira! Bakoitzak bere moduan bizi ditu abonak. Baina izan dadila behintzat alaitasuna, zoriona eta indarra hartzeko garaia. Nik hori opa dizuet. Aurten berriro ere 23an Bilbon egongo naiz. Moiuatik irtengo naiz, 7 laurden gutxiagotan. Eta nirekin batera, Mari Domingi, Basa jauna, Galtzagorriak, Lamiak, denok egongo gara. Arriagarantz joango gara, eta 7 bueltan helduko gara. Zuek ere, hantxe egon, estarriak afinatuta, nire kantua ondo abesteko. Eta hurrengo egunean, 24an, Arriagan egongo gara, Mari Domingi eta biok. Zuekin, banan hitz egiteko, 11etatik ordubietara, ondo apuntatu hori. El día 23, lo digo en castellano, que ya sé que algunos no sabéis euskera, comenzaremos la calejira. El pasacalles, a las 7 menos cuarto, desde Moyúa. Sobre las 7 y cuarto llegaremos a La Arriaga. Y el 24, Mari Domingui y los dos haremos la arrera. Digo, la recepción de los niños y niñas en el Teatro Arriaga de 11 a 2. Egun lanpetua izango da niretzat hogetalakoa. Esaztu. Gauean, Euskal Herri osoko etxetara joango naizela, beti bezala opariak banatzera. Tira ba, lagunok, 23an elkartuko gara, igande arratsaldean, ezaztu, Agur, onak izan! Mari Domingi, ondo egin dut ez da? Tira ba, oain lanera!